Ikastolan askotan esaten zidaten inutilan intzala, ez nula zertako balio, eta bera hoen nuna hon. Jose Mari Ekono, hau zutzat. Ni traderra naiz. Kriptomonedak, akzioak, balio finantzarioak, batzutan galdu egiten da, eta bestetan, to the moon. Mediokerk ez dakite, baina hau zientzia bada. Tanik bezala, buru argi baduzu. Duela 3 aste lan utzi nuen, nazkatuta. Esate zuen laskau txikik, lan egiten duena ez dela benetan bizi. Tanik bizi egin nahi dut. Lankidek aguantatu gabe. Baina burtsa oso kontserbadorea da. Hemen benetako ekintza kripto txamponetan dago. Bitcoin, Ethereum, gora, bera, asmatu zenbat igo den azkenengo 12 hilabetetan. 117. Jode, gogoan aberaztingo zinean, edo? Irabazitut, 4,7. Mundu honetan, arrakasta izateko indartsua izan behar da. Jendeak ikusten du, Bitcoinaren balioa jaisten dela eta hala, saltzera. Itxaron, holdeatu, kapitainen batek ez du barko usten ekaitza datorrenean. Ni ezkertiarra naiz, are gehiago, ni komunista. Esate zuen Marsek ez, produkzio baliabideak langileen eskuetara. Venga, zeren zaizade? Erosi akzioak? Ekonomista izan beharrik ez da, hemen behar dana kriterio pixkat. Nik YouTubeen iragarki bat ikusi nuen, egunean 1.000 euro irabazi nahi duzu lanik gabe? Nola esango jozu ez horrelako galdera bati? Gaur egun pobrea balin bazea zuk nezulako da.